Kaixo, ongi etorriak aste honetako poliedrora, eta gurekin, gonbidatu berezia izango dugu Josu Garaita, hain zuzen, eta Ez Dok Bape, musika proiektuari buruz mintzatuko gara berarekin. Talde berria da, aste honetan bertan, larun batean hain zuzen, joko dute bere lehenengo kontzertua Ugaon, eta aukera egokia irutu zaigu, bere etorkizuneko proiektu honi buruz hitz egiteko, baina aldi berean, eta naiz eta berak nahiago duen ez egitea, mintzatu gara berarekin, Danba, aspaldiko taldearen ibilbideari buruz, zebera urte luzez bere abeslaria izan zen. Gurekin Josu Garaita daukagu, askorentzat, Danbagatik ezaguna, zuretzat tamalez, horrela jarraitzen izaten da. Baina, gaur beste proiektu bat orkestera etorri zara, ez? Bestelako taldea, bestelako proiektua sortu duzu, nolako egitasmoa da? Bueno, nik ez dut sortu. Aha. Deitu zidan esanez, ea hori apuntatzen da izen talde berri batera, ezen hain berri, zeren beste saiakera egiten zuten beste abeslariekin, eta utzi geratu zen abeslarien tokia edo lekua, eta haiekin elkartu nintzen, putzu beti hitz egiteko zein zen asmoa, eta zen motako musika egiten zuten, eta letrak, eta halako gauzaz, ez? Eta egin genuen bilera bat, hitz egiteko ze asmoa zen taldearekin, ze musika mota, letra zeri buruz, eta halako gauzetaz hitz egin genuen, eta azkenean urtarrietik ona gaude saiatzen, eta prest kontzertuak emateko. Zein da taldearen izena? Ez Dok Bape, Bizkaiera utzean. Eta, zergatik konbentzitu zizuten abeslari izateko, denbora luzez egon zara, ez? Oholtzara egoa. Ostrazismoan, bai. Ez. Konbentzitu ez dakit hitzaren, baina, nik ikusi nuen hor zegoela zeo zer kutsupate roka edo punkaren aldetik, niri zeo zer hori me ponia, ez? Musika aldetik. Eta horregatik animatu nintzen. Eta, batez ere jendea ez dela ja hogei urte eta joaten dela leku batetik bestera joaten, eta joaten naiz eta orain uzten dut eta halakoak, ez? Ja adina daukagu, zoritzarrez edo zorionez. Eta da proiektu bat ondo pasatzeko, jotzeko, erakusteko zen nolako musika egiten dugun, eta gero letrak purtsue kontzientzia egiteko. Letrak bazeuden eginda, zuk landu dituzu? Eginda zeuden. Ni joan nintzen amesa puesta. Gutxi gora bera, hemendik aurrera ez dakiz egingo dugun, baina zorionez. Eta kostatzen zait memoria egitea eta berriro ikastea letra berria direnak, eta hori da nire lana. Putzu beti interpretatzea letra horiek, eta Eta adibidez ez dakit, nik uste dut zuk aipatu duzu, ez? Kontzientzia, politika, beti egon da, nik uste dut ere zuen artean nahiko politikoak zaretela, zeri buruz hitz egiten duzu letra horietan? Letretan beti ez dakit sartu behar da zeo zerko kontzientzian, edo zerbait salatzeko, aldarrikatzeko, edo apur bat mugitzeko barrukoa, ez? Adibidez badaukagu letraren bate etorkinei buruz eta zelan pasatzen duten hori leku batetik bestera joaten eta zenbat hiltzen diren bidean eta halako gauzak, ez? Eta hori salatu behar da ere.
Eta, bueno, esan duzu, hainbat urte egon zarela esenatokira igo gabe, larun bat honetan joko duzu Ugaon, Bai? zelan zaude? Kojonau? Bai. Baina, bueno, hau da, ez dakit, behin ja, hori fetxoria honetan sartuta, ez dago remediorik. Orduan, ikasi, errepasatu letrak eta, bueno, alde moduan, hori, ondo egitea, ez? Edo ondo pasatzea, ondo pasaraztea jendea, eta bueno, apur bat lan urduri, bai. Ordutasuna hori ez daino eskentzen daiz, eta lagun artean izan, bueno, beti dago, zer ez. Eta, bueno, zenbat abesti joko dituzue, ez dakit zuenak izango diren guztiak. Gutxi gora, daukagu 12 kantu. 12 kantu horien artean bi bertsio daude, eta bestea gurea dira bai. Eta bertsioak norak agian balioko dutelakoan irudikatzeko. Bueno, bata da The Clash kantu bat, eta bestean Neil Youngera. Naung dena bai. Eta ez dakit, 12 abesti dituzue, grabatutak dituzue, grabatuko dituzue, ez duzue oraindik eztabaidatu. Bueno, talde baten asmoa beti da grabatzea eta publikatzea, baina oraindik ez dugu grabatuta. Asmoa da grabatzea zer, ez dakit noiz. Eta, bueno, jendeak ikusi duen moduan hori Instagramen daude argazkiak, irudiak, berriak, baina ez dago gure musika, zen ez dugu grabatu, ez. Eta badituzue kontzertu gehiago hitzartuta, edo ez, edo espero duzue ikustea zein noako sentsazioak dituzuen lehen kontzertu honetan? Bueno, asmoa da hemen Faktorian jotzea ere, ez dakit noizko, egunak, libre daukagun egunen arabera izango da, edo Faktoriaren agendaren arabera, ez? Baina asmoa bai da hemen jotzea. Eta bueno, lehen hitz egin dugu, tamalez zuretzat, ez beste ontzat. Tamalez, bueno, zure aurreko musika proiektuari buruz aritzea gustatuko litzaigukela, eta zen diazu, apur bat of the record, zuretzat apur bat, bueno, sama gisa ikusten duzula hori, ez? Sama ez da, taldea bera ez da sama bat. Baina taldeari buruz galdetzea eta holan eta bueno, apurtxu bete zeren orain nire energia guztia dago talde honetan, ez? Hitz egin behar dudala, logiko, 30 urte dolan pasatu dira ja dan desagertu zenetik, eta nik beti eramango dute apurtxu bet lotuta nire izena dan bat taldearekin fijo, ez? Eta jendea hortik joaten naizenean eta hola, baten bat bai akordatzen da, ez? Eta, bueno, edo zautzen zaitu edo lan, ez? Bueno, naturaltasunez hartu behar da. Besterik gabe, ez dakit. Eta, bueno, lehen aipatu dira ere, hasiera batean, talde berrian ere aipatu zela, ez? Agian danbaren abestiren bat jotzearen aukera, eta nahiago zenuela ez egitea, ez? Bai, zen proiektu hori badago grabatuta eta entzun nahi duena badauz hori 3 diskak entzuteko. Eta, bueno, eta hori egingo bagenu, jendea lotuko luke, ez dakite, irudia edo abeslaria edo talde batekin, eta nik uste dute hori aguantatu beharko dudala, baten batek esango duelako, ez dakit, ez dakit zein edo bestea, eta talde hau beste gauza bat da. Beste gauza bat da, gauza batzuk igual, bueno, badauka hor edo oroitzen du, baina beste gauza bat da, beste proiektu bat da, eta beste... ez dakit, abesti mota dira ez.
Bueno, Josu, eta danban hasi zinen Abel Arroyoren tokia hartuta, ezta? Bai, hartu nuen lekua, bueno, nik danba ezagutzen nuen ja maketa grabatu zutenetik, eta bere ezagutzen, bueno, kontzertuetan eta holan egoten nintzen, eta ezagutzen nuen Abel, ezagutzen nuen Javi Abal bateri jolea, eta bueno, baju jolea zen Gile ere. Eta bueno, ez dakit zein izan zen arazoa, Abelek utzi zuen taldea, eta bueno, haiek bilatu zuten beste mutil bat aguraingoa zena eneko 87an jotzeko Gernikako bombardaketaren urte horrenean. Eta hori zen berak eman zuen kontzertu bakarra uste dut, eta gero urte horretan, kasualitatez, bueno, topatu genuen Gile eta biok taberna baten edo jaie baten edo auskalo, ez du gogoratzen, eta behar dugu, ez dakiz ez, egetik ez animatzen, eta bueno, froga bat egitera, eta bueno, eta joan nintzen. Eta ja gelditu nintzen. Pasatu genuen, abesti, lehengo abestia ziren gehienez gaztelaniaz eta euskaraz ez dakizen bat zuten, ez du gogoratzen. Eta hasi ginen abesti berriak egiten eta ja euskara gutzean. Bueno, holan... Eta zuk bazeneukan eskarmentua abeslari moduan, edo lehenengo aldi izan zen? Ez, etxean, eta, bueno, normalean denok abesten dugu, ez? Tabernetan eta jaietan eta edo etxean entzuten diskren bat, edo, bueno, denok abesten dugu. Eta, bueno, danbak, egin zenuten, nik uste, garairako nahiko ibilbide oparoa diskoen aldetik, ez? Etortzen dituzten 3 disko, bai, nahiko ezberdinak 3 artean. Bai, lehenengoa hori pentsatu genuen maketa bat grabatzea, eta joan ginen estudiora maketa hori grabatzea, eta genuen diska bat autoproduzitua. Eta, bueno, plataformaan sana, gero ja bigarrenerako apurtzu bete, bueno, eman genuen apurtzu bete gogorragoa edo gitarrak apurtzu bete zorrotzagoak, astunagoak batzuetan. Eta ja hirugarrenerako hori denbora pasala, gero eta bueno, jendea ere edo entzuten duzu beste musika mota, munduan ere apurtzu bete aurrera doa hori mestizaje deitzen zena eta halako gauzak, eta guk entzuten genuen, eta bueno, ez dakite bide hori hartu genuen, baina horti zijoan igual nahi gabe edo nahita, ez dakit. Eta zuk nola baloratzen duzu danba kutsitako ondarea? Bueno, oraindik ere jende askok gogoratzen du, naiz eta agian beste talde batzuk, garaiko beste talde batzuk ezagunagoak izan, jende askok behintzat buruan ditu. Bai, bueno, batzutan hori jendea gogoratzen du, ikusten zaitu apurtxo beti izango da, lasle izango eta alako gauzak, eta, bueno, egurtzen dena, eta zu zinen, ni naiz. Zen, hemen nago ez naiz holograma bat. Eta, bueno, sin más, jendea gogoratzen du, ondo pasatu genuen, eta ez ginen hori, normalean esaten da top talde bat, guretzat ondo eginda zegoen dena, baina, bueno, bigarren lerroko talde bat, esan dezagun, ginela. Eta, bueno, ia edo 30 urte duela pasadira, ez? Utzi zenuenetik. Eta geroztik, naiz eta oso serio ez egin, dinotez oso serio ez, kontzertuak deitu, sekulako entxeguak, batu zarete behin baino gehiagotan. Eta nik uste dut arrazoi nahiko zehatzak egon direla hoien atzean, ez? Bai, bueno, lehenengoa izan zen agian 2005an hemen Laudion egin zen gazte egunean,
bildu ginela hori Abel eta Biok abesteko bandan egon ziren, nueletza zirenan Igor eta Julen Arzuaga eta Zigor Gorostiaga, Javi Zepeda gitarra eta Cesar saxofoiarekin. Hore egin den mix bat, ez? Unelatzak dan ba. Bai, gutxi gora bera. Eta han eman genuen, ez du gogoratzen zen bat abesti, 5, 6, 7, ez du gogoratzen. Eta gero elkartu gara, batez ere igual lagun baten omanaldirako edo orain ja ez dagoen lagun baten omenaldirako edo personaldeko abestiren bat prestatzeko edo brindiserako edo alako gauzetarako. Eta ze gertatu beharko litzateke danba berriro biltzeko? Ez dirua eta ez dakit, ez da ezer gertatu behar. Nik uste dut hori ja maitu zala eta listo. Badago jendea, bueltatzen dela, ez dakit zeintzu diren arazoiak, baina guk uste dut ez garela bueltatuko. Hor daude diskak, eta gainera ez dut uste berriro egingo dugunik grabatuta dauzen moduan. Zeren, nire ustez, batez ere 3. da Kriston diska, eta maila horretara heltzeko ez dut uste. Eta, bueno, zuk aipatu duzu Iruduzka, bereziki landua 3. Zuretzat, zein abesti, zure uste, zein abesti geratu dira apur bat memoria kolektiboan, eta zein geratu dira zure buruan? Memoria kolektiboan, lehenengo diskoan zegoen atxolez naskatuta zela bertsio bat, Abelek abesten zuen Agobiadoko Maier, eta horrez gain da Slime taldeko bertsio bat ere. Eta bueno, hori da, ez dakit, Minsoria jotzen zuena eta halako talde jotzen zutena, ez? Gero bigarren diskoko adibidez, Erruduna Ruper Ordorikaren bertsio bat egin genuela orain berak atarata bere bakarka diskoan, baina bere eran, ez? Bera akustikoarekin eta holan. Eta iruditzen zitzaigun Ruperrek dela euskal musikan referente bat, dela, ez zela. Eta bueno, eta 3. diskan niretzat diska osoa. Ez da igual geratu jendearen memorian, baina Kriston diska da. Nik uste dute atera genuela diska hori momentu ez dakit txar batean, baina apurtzu bete, igual da apur bate inmodestia, baina aurreratuagoa zela. Bueno, gertatu zaie talde batzuei, ez? Jose Ripiaguri ere gertatu zaion, edo beste batzuei. Hemendik atagian orain existituko balitz, jende gehiago izango luke. Beste talde batzuei gertatu zaizue, bueno, garai bat aurrerago edo atzerago, zegoen launduagoa eta momentu horretarako agian ateratzeko bagenu edo izan bagenu 10 urte edo 20 urte geroago, funtzionatuko zuen. Eta bueno, orain, aipatu duzu ez botz, danbarekin, ez dakite, nolabait aurreratu zinetela gauza batzuetan, beste batzuetan oso garai horren sintonian. Aurreratuta, hemen zegoen edo hemengo taldeek erabiltzuten
musika mota, edo egiten zuten musika mota, edo maila, ez? Bai, baina, bueno, gero urte gutxiren ostean, pues ez dakit, olako Red Hot Chili Peppers, Rage Against the Machine, olako Bai. taldeak bilakatu ziren oso famatuak, baina justo une horretan agian ez ziren horren... Bai, ez dut konparatzen. Baina, nik Rage Against the Machine, entzun badut ez dakit haiek zirena. Eta Red Hot Chili Peppers bai, ez, hasieratik eta holan, baina badauz taldeak batzuek esaten dutela, daukagula haiekin zeo zer, eta nik ez dut ez da ezagutzen ere. Bueno, egia da funk eta alako soinu batzuk ere sartu zen. Jode, uskerdu eta uskerdu ez dakit ez da nos diren. Edo ez dakit ez. Orduan, zeintzuk ziren zuen referenteak orduan garai horretan? Referentea guztiak, ni hasi nintzen musika entzuten hemengo abeslariekin, euskal kantak batez ere, eta pasatu nintzen momentu batetik bestera Motorhead entzuten. Eta gero, bueno, Itoiz, gure duzuna, hortik aurrera Rupert, gure duzuna, Oskorri, dana, ez? Eta, bueno, referente, bueno, ez dakit, ez daukat. Nik, ez dakit, nik abesten dute nire buruan, nik esaten dute naizela abeslaria, baizik eta interpretea. Nire buruan, hori, letra mota, hori, burura erakartzen didan zera hori, botatzen dut. Eta zeintzuk dira zuen, bueno, aipatu duzu ez, zuen helburuak epe ertainera talde berriarekin, suposatzen dute ez duzuela, garai horretan danbarekin presio apur bat zenuten, diskoekin, zuzeneko asko... Bueno, zuzeneko asko batez ere. Orain, zelan hartzen duzu erronka hau? Ondo, lasaitasunez, 18 edo 20 urte daukasunean dana presaka egin nahi duzu, ematen duelako ez daukazula denborarik. Eta daukazu iaia bizitza osoa zure aurrean. Eta ja, 55 urterekin, ezaizu hainbeste gelditzen, baina naturaltasun gehiagorekin hartzen dituzu gauzak. Hori, kontrasan hori. Ederto, Josu, mila esker gurekin egoteagatik, gogoratzen dugu jendeari, ugaon egongo zaretela asteburuan. Bai, 13an, 9etan, eta gero gu izango gara teloneroak. Bai, pentsatzen nuen aldre bezala. Izango gara teloneroak eta Kinkilla taldea da talde potentea eta ondo egiten dutela, eta izango da bigarren taldea edo ondoren. Bai. Orduan ikuslek izango dute eskaintza bikoitza, ez? Gure abesti ezagutzen ez diren abestiak, hori da, erakusteko zeintzu diren gure kantak, eta gero taldea gu baino askoz gehiago ezaguna den Kinkilla taldea, ez? Eta nahi duena hor dago, ez dakit, YouTubeen, Spotifyen eta... Eta Bandcampen uste dut ere. Bandcampen eta hola. Ederto, Josu, mila esker eta laster arte espero dugu hemen faktorian holtza gainean ikusten. Nik ere, eskerrik asko.